Legazpin euskaldintza indartsua izan da beti. Hezkuntzan, euskaltegiak, Hots aldizkaria, Ene bada aldizkaria. Baina ene bada desagertu zenean, hutsune bat geratu zen euskararen arloan. Egunkariaren itxirarekin eta geroxeago Goierriko hitzaren sorrerarekin, lantalde bat osatu zen Legazpin. Agorreko jaietan, urtero euskararen aldeko erromeria antolatzen hasi zena. Talde horrek Zingizango euskara elkartea sortu zuen. Euskararen inguruko hainbat ekintza eta ekitaldi antolatu dira horrezkero. Gainera, Legazpiko beste zenbait talde eta ondoko herrietako taldeekin ere elkarlanean aritu dira. Horretaz gain, webgune bat ere sortu da. Euskara hutsean eta herritarron parte hartzarekin sortutako webgune dinamikoa. Azken batean, herriak herriarentzat egindakoa.